Kaixo, gazteako aurpegi batzuk pasadira hemendik. Eta bain nire momentu da. Zuko sinatzeko prest? Ez, ni ikustean ator eta puntek hartzea. Konkisen inguran hitz egingo dugu, ze bakizu konkisen hor Kariben daude, eta janari gehiegi ere ez dago. Erronka zuretzat da, Ze imaginatu. Bai, ikusita osagaiak egia esan, honekin imaginazio asko behar da zerbait hemendik ateatzeko. Jangarria bai, goxua ja... Bueno, han pila bat zer daukate, kokoak. Kokoa, berez, bera bakarrik, jatekoa ona da, energetikoa da, ura dauka gainera, ur faltan badaukate. Gero, konserba lata batzuk atuna eta sardinillak, horiek bakarrik jateko, nik inungo arazoik ez daukat. Ja. Fruitu lehorrak, hau zoragarri bakarrik jateko. Meriendatzeko ondo datoz. Arroza, hor, zua daukatenak gaitz erdi. Gordinik ez, txarra da, arroza gordinik ezin da jan, beti kozinatu behar da, beti. Ni bueltat eman diot, eta hemen artoirina badaukagu, eta hor, Kanarietan badaukate gofioa. Gofioa da, artoirina egiten dute, artoarekin egiten duten nengoen, baina zereal bat egiten dute txigortu, tostatu lehenengo. Gofre ez? Gofio. Eta gofio egiten dute gero irina, oso irin fina, eta hau da bere-bereak eta lortutako zerbait errazeta. Eta hauen dago, mendiko lasterketen munduan, marka bat, guk hemen barrita energetikoa dauzko. Bai. Gofioekin egiten dituztenak. Eta orduan esaten nuen, bueno, arroza hartu eta irinain. Bi harri, seguro bauzka. Karo, harrikin nahiko. Imaginazioa gogoratu. Imaginazio. Eta pazientzia handia. Zubak, zertan. A ber, honekin gaina tramankulo ontarako da. Zigor, animatu egin behar ditugu, Hau hartzen duzue, eta han zaudetenean, azte zaudete, ez dakit, zueta, beste taldeko norbaitetan gogoratzen azte zaudete, edo Julianek ez da izen dizuena da. Azte zaudete Holanda. Julian, harrapatuko banuke Julian, sartuko nuke hemen behian. Eta erraxa da, gofio. Gofio hartu. Bale. Eta hau adibidez, aproposa zer da? Egun bat lehenago, jokura jun baino egun bat lehenago, ordu batzu lehenago? Hau, ni espada, beratzen utziko nuke. 3 begi dauzka, kokoak. Beraietako bat biguna omen da. Hau, ez. Ez tare. Hau, bello, egoazen probatzen. Zenolako aldia, ez? Amigo. Gofioarekin, eta bueno, ona gero fruitu lehorrak, otutzen zaite, holana, askar, pure antzeko bat, ura hau kokoana oso ona dela, gofioa ere hidrato pilo bat dauzka, eta gero fruitu lehor batzuk. Ja, hau izango zen 2.0. Apunta. Horrengo egunerako. Qué mal, ¿verdad?